Azkeneko 8 urte hauetan, gobernu taldeak 185 etxebizitza eraikitzeko bultzada eman du. Horietatik 58 sozialak dira, BOE edo etxebizitza tasatuak. Aurreikuspenen arabera, beste 200 etxebizitza egingo dira, eta horietatik 79 etxebizitza sozialak izango dira. Eta gainera, lokal hutsak eta horiek etxebizitza gisa izan ditzaketen erabilerak aztertzen ari gara. Laster, Lilibaso zonaldean, eraikin berri bat inauguratuko da. 20 etxebizitza gazteen alokairura bideratuko dira, eta beste 4 gizarte zerbitzuetara, egungo eskaerei erantzunez. Etxebizitzez gain, gobernu talde honek energia berriztagarriak ere bultzatzen ditu. Udal eraikinetan eguzki plakak jarri ditugu. Eta Urretxuko Ekiola Energia Kooperatibaren sorrera bultzatu dugu. Laster Ekiolak eguzki parkea eta hainbat kargagailu elektrikoko sarea izango ditu. Urretxuarrei bertan ekoizturiko energia berriztagarria eskainiz. Urretxu, datorren herria.